Ondo, Jaski? Oso ondo, zeu? Ondo, nobedadeak, bueno, aurrekoan joan nintzen lehenbizikoz, odola ematera. Sekula ez? Zer? Lehenbizikoz? Bai. Ah, bueno. Bueno, orain kanpaina berri bat eta Bale, bale, eta ondo. joan nintzen eta egia esan ondo nik ez du sekula horrela aparteko beldurrik izan, Bai? eta gero gainera ikasi dut, odolori gero erabiltze dutela transfusioak egiteko, eta ni uste nuen zela odola eman aberriaren alde. Ni joan nintzen odola ematera aberriaren alde. Bai, norentzat. Aberriarentzat? Gordeteko? Eta gero jendeari ere ematen omen diote, Bale. beraz. Zuek ere joan, Bale. Eta dozela gure Bai. lehiakideak. Ni aberriagatik ere ematen dut. Beraz, Nerea, Itxaso Mikel, Beñaina Garazi, emobiariako. Eta gero jendeak ere aprobetxatuko badu, ba fenomeno. Zure odola ona esango da. Ez dakit zer dagoa da oraindik, azto egin zait. Zuk ze nola? Ani badakit zer dut, Ezin da esan igual. Bueno, bai, nik zero negatibo dala universala. Bai. Edon hori ematekoa. Bai, neuri bakarrik. Zer den, Hori garrantzitsua da, Bai. Zu bikote ondo? Oso ondo, bai. Zuek momentu ematen baino jasotzen ari zarete, hemen, Miluze? Airea. Bueno, ematen ere bai, momentu oso onak, besteak beste. Laugarren saioa gurean bikote. Globulo gorriak. Bai, zarete, Euskal Herriari, zeuete, oso ondo. Ez, Nerea? Ni hankaz gora gatzen naiz, odolatu bakoitzan. Zirxina egunean ambulantzia batean bukatu den orduan. Esango banizu, Nerea, zakuagatik emateko? Bai. Ordo, bai, Batean dituzu litro guztia. Hementxe, ekarri oraintxe. Baina, esperientzia horrelako gorrak izanakoa. Bai. Bueno, Beñatzuk zer diozu? Nik olako arazoik ezakat, baina ez dut inoizten man. Begira. Nire zero negatibo, naiz. Ba, probatu. Bai, da, azkainen emonez behitu, emoterakuen asko ataten dabe, bai. Bai. Orduan horregon bizara, baina gero, zan. bizitze Beñat pintxo batzuk eta. Bueno. Horren truke bada ere. Zerbait. Dena dela, laugarren saioa gurean, 2.000 euro dagoeneko irabaziak. Oso bideon hartuta, ez da? Bai, momentu. Neurri hartu diogu saioari. Bueno. Ez, zera bat, Beñat? Ez dakit, ikusiko dugu. Igual ez jakite hortan ere, aurrera, eta dirua irabazi. Neurria ez diogu hartu, Beñat, autoeskolari. Autoeskola dago horra aparkatua. Aparkatua? Bueno, hori, sikiera karreta aparkatuta daugazu. Poesia. Autoa, aparkatzen. Bai, ez da. Amore eman da, erabat? Ez, baina, eske, geho, lanan kontuagatikan barku batean jun behar dut hilabete, eta orduan... Zer atera duzu, barku gogarren eta baita ere? Ez, di tripulante duzela. Bale. Bueno, atzeratu. Atzeatzen dijoa, eta... Erne, zuari zinelako antxoak eta plaktona eta ikertzen, Hoi da. barku hartu eta norazoaz? Bizkaiko golko guztitik jute dea. Hor, laginketan. Baina, hilabete pasa garuzu itxasoan? 20 piko egun. Segula egin duzu alagorik? Beste bitan. Eta, zer moduz? Zondo. Bai? Bai, pixka gran hermano bezala, baina ondo. Kamerari gabe, noski? Lurreratzen zarie, Ez. Bueno, hogeita zortzi egun segidan? Txarra baldin badago, bai, baina beste. Bueno, bermio paretik pasauz, baina telefonu mongotzu. Pasatzea, Bada espada, eta etorri, eta ja Madalenak edo badien, eta bai, ondo. Gaur helburua noski finalean lehorreratzea. Ia lortzen dugun animo bikote zorte hon? Zeri asko. Itxasuta Mikel, ze moduz? Ondo. Honek odola emateko prestauren lanbide zekotako eskolien alde. Zondo, hortan ari garata, besteak beste. Bueno, Itxaso Mikel, torri, lankideak bigarren saioa, ondo, Itxaso? Ondo, bai, gustoa. Aurreko saioan baino lasai hau, Mikel, segurazki, jakinda zer dan hau? Egia esan, aurrekoan ere, nahiko lasai zuek ez da? Konfiatuta etorri ginen. Bai, eta zeita maitu, finala bezarekin egin genuelako, 250 euro momentuz, Itxaso eta Mikelentzat, baina, bueno, bildutako guztia ongi etorri izango da. Bai, bastan bidasoako lanbide eskola orain. Bino, Itxasok, bueno, gogoratuko dugu, bestak beste lankideak zaretela, eta baso bestela aurrezkuntzako ziklon, Matedeu, gaina ikaslei komentatu genien agur bat biharriko geniela, así que agur bat gure ikaslei, guztua itzegala. Eta, hoi bai, eskola berri baten alde gaigea lanen, eta ber lortzen. Prozesua nahiko ondo dijoa momentu ontan, así que, bueno. Miluzeko ere, bai? Ez da gutxi, baitare. Bueno, eskola berria esan genuen, gainera ez dela eskola berria, zadudeten lekuan egon dabe, bueno, euskaraz aritzeko de oztopuek emoten dabolako honek Mikel zientzia fikziozko pelikula bat, baina 2025 eta horrela jarraitzen du, bai? Bai. Gobernu kontua dira, eta hor jarraitzen dugu borrokan, eta jarraituko dugu, bueno, baztane merezi dulako eta euskara merezi dulako. Eta borroka egiteko modu oso ona Miluzera etortzea. Zalantza barik, Itxaso eta Mikel gu zuen superalde, badakizu, ongi etorri. Eta gurean gaur, Beñat eta Garazi Gabon. Gabon. Zer moduz bikote? Ondo, bai, gogotsu. Bai, hori behar dugu, ez da bia puntu txarra. Nondik, Beñat? Ni Asteasutik. Asteasutik? Garazi zu? Herriosakoa.
Arokoa. Aro, ez da leku txarra, Oso ona da. Mira, miluzeak ere badira aro, beraz. Zuek, asteasu aro, bat egin duzu hemen, okerrez banaiz gainera? Bai, behin publiko etorri ginen miluzera, eta bertan ezagutu genuen elkar, eta gero gaina, karreran koinziditu dugu baita, eta geroztik ondo oso lagunak. Alegi, aurrena miluzen, publiko modura elkar ezagutu gabe. Hori da. Eta gero, hasi gara ikasketak egiten eta, Kasualitatea. Miluzera publiko bazatoz. Gero... Noiz egiten zara lagun? Edo non bokadilu esaten? Lagun egin zineten? Bai, justo. Atuna maionesakin bokata... Atuna maionesarekin. Ez dine romantikoagoa. Eta zein zan, ze txarrau edo, ze ona. Neko ona, neko ona. Ze ondo. Bueltatu beharra gona pintxoa gateko gara, ezta? Ez ikasten ari zarete bikote? Matematikak. Matematikak? Bai. Zemarren urtea? Bigarrena. Eta ondo? Gustora. Ba, oso. Oso ondo. Gero gainontzean, bainatek matematikak erabiltzen ditu antza, errimak ere kalkulatzeko, bainat. Bai, hori da, ba... Bertsolaria zara? Saetzen naiz, batzuk ala konsideratzea jate, ez dakit igual oso... Ez guk ere bai, mai altua dan. Zuk esaten baduzu bertsolaria zarela, guk ameto, noski. Saiak eran, utziko dugu. Plazetan aritzen zara? Gutxi xamar deitzea jatenean, eta normalen, betiko jendeakin. Bueno, konfiantzazko jendeak. Genetik gara, Eta nola da metodo hori? Matematikena, ez da izango da, errima kontatu, hau eta beste silabak. Matematikena lagunduko dute hortan. Bai, bueno, azkenean, denbo asko zabiltzanean, buruz itezu, osea, doinuakin batea... Bai, ez da polita hor, estenatokian kalkulagailu batera, eta etxaron orain, hau osatu nahi dut eta. Ez digute guzten, ez Ba, digute. beto, bertxotarako erabilita ez pokerrerako. Bai, Bueno, egia esan, asko erabilialdabe, bai. zanoagoa plazaz plaza ibiltzea bertxotan. Garazi, zu berriz, musikari? Bai, gitar jolea. Eta aurten sortu berri dugu Iraultza Erromeria taldea. Iraultza Erromeria taldea? Bai, eta bertan jotzen dut gitarra. Eta asmoa Euskal Herrian edo Herri Osamarren aritzea? Bueno, Euskal Herria. Bai. Batez. Eta programaziorako Herri Osan Iraultza ez dakit, bueno, eskanaka bidea egitea da kontua, Zaiatuko gara. Oituta donko dizu. Bai, ez da, garai batean. Dana ziklikoa. Bikote, miluzeko Iraultza da, hau. Animo eta zorte hon. Esker. Ongietorri zuek, ze lehiak ide honatako. Oso onak. Etxien, danok zauzie, venga, aztera goa, zakuan gaur, 12.005. Eta kaso gaur ere hasiko da alako historia herri bat, Ilaski. Bokata. Atuna eta maionesa, Hau pando, eskerrik asko torteari. Bueno, pintxo. Bai. Bokata ez da. Bueno. Pintxo txue da. Zizkamezkak, bai. Zizkamezkak batzuk. Anoak, bueno, adiera asko dira, denagonak. Behiaz eta garazi, ziko gara, lanien eta horretarako zeuk aukeratu beharko zuiez, zeuentzat, zen nahi zuien. Potokumeak. Ondo. Eroski. Beñat, erakusten, ondo. Beñatetan ere antzat? Tribuaren berbak. Tribaren berbak? Ikusi makusi, itxasota Mikelentzat. Oso ondo. Ba, tribaren berbak, Beñat eta nerea, ibiltzen zaretea, Euskal Herrian zier? Pixkatxo bat, parrandan batez ere. Bai. Ondo? Zagorantzitsua hori, Bai. Lezama aldetik, azken aldi zen? Ba, ez gehiagi. Ez gehiagi. Bueno, baina... Apuntatu, urrengo parrandarako. Ba, lekona, Lezamako sinonimoak, Beñat, nerea, tabla dator. Denpora. Uoldea. Uriola. Manta. Tapea. Kurloia. Fetxea. Uoldea. Uriola. Manta. Tapea. Kurloia. Fanfarroikerie. Uoldea. Uriola. Manta. Tapea. Kurloia. Pikue. Uoldea. Uriola. Manta. Tapea. Kurloia. Artatxorie. Mokoa. Pikue. Data. Ugerra. Uoldea. Uriola. Manta. Tapea. Kurloia. Artatxurie. Txorie. Mokoa. Pikue. Data. Fetxea. Arrokeria. Fanfarroikerie. Euri eta ize erauntxia. Ugerra. Ei! Uoldea. Uriola. Manta. Tapea. Kurloia. Artatxorie. Mokoa. Pikue. Data. Fetxea. Arrokeria. Fanfarroikerie. Euri eta ize erauntxia. Afruntue. Erdoia. Ugerra. Gonga entzun data. Azkena falta. Besteak bikain, 70 puntu bikote, azera ma. Miluzeko
gongari ematen dionak aiztoztikin bat alako, Oso. bai. Egoten da, zuek esaten da. Estu Ikusten duenean gainera mugan dagoela Estu parkatzen. aktibatu egiten da, dena dela. Itxaso, Mikel, gonga entzun horretik ia denak osatzen ditugun. Aplikazio zaleak eta... Aplikazioa, bueno, Instagram daula bai batzutan. Begira, hortxe dago, erne, Egunean behin, Migi Luze, Ixa, Facebook, Netflix, Instagram, primeran, eta TikTok. Animo, demora Itxaso. Primeran, Zazpi. Netflix, 5. Migi Luze, 2. Egunean behin, 1. Ixa, 3. TikTok, TikTok 4. Facebook, Mikel, 4. Instagram, 2. primeran, Itxaso, Zazpi. Netflix, 5. Migi Luze, 2. Egunean behin, 1. Ixa, 3. TikTok, 8. Facebook, 4. eta Instagram. 6. Ei, Itxaso! Ona. Emakume bionikoa eta Itxaso aizpak. Haupa, puntu, oso ondo! Behinat eta ganatze ibili gara ba, odolak emoten eta, Antxon bai, Bai, ni aberriaren alde, esan dut, bai. bai txirritatxo bat dun zinen. Txirritatxo ere, egia da. Behinat Aritu ganatze da? ibili zarie, azken aldizen eta? Ez garibili. Nik Leioako autobus batean. Ondo, bai. Unibertsitatera ikotzen dana? Bai. Ondo. Bokadillo honan, edo miluzen obie, baina. Kruasan batzuk poltsakoak, Hori xikoak. hobetu behar da, hori hobetu Baina behar da. klinika bat zen, edo horrela Ez? du lehiago autobus batean, bai, baina Bueno. hortarako prestatuta dagoen Bai. autobus bat. Hortako ados, prestatuta, ados. hortako prestatuta. Ondo. Behinat eta garazi, bat bertxotan hasiko gara, txirritatxo, komprometitua, kompromisoa, odola ematen hau ben. Behinat, hasiko gara. Ale txiki bat jarri nahi, Dute. eman behar dut. Odola. Herriko plazan gaur jarri, Dute. emaileentzat, Etxola. baina horratza ikusi, Eta. benetan ez dakit, Nola. odol tanta bat atera, Gabe. ziplo lurrean, Nagoela. ondo? Bueno, bai, ondo. Bueno, Berare jabetu da, bertxolaria da, Jabetu da. Eta hori izango da, Gatzbagarra, oso ondo. Ondo! Lilo ira markuntu. Esan mina, lasai esan. Arretiaten bertso eskolatibo bota behar. Nola da. Ez. Honenek ere egite dituzte alakoak, Bai. Baina nerea. Ondo, nerean laguna txirritatxo. Bai, ez da? Bai, berdin, Nikola bukatze. Bueno. Horrelakoetan aprobetxatzen dute lurrean zaudela sikira odola ateratzeko. Orain, aprobetxatu azkar, ez Ba, da? bueno, ondo, ongo behintzatola denbora aprobetxatzeko. Zora biatu gabe, imintzio batzuk orain, ados? Hartu lekua, Itxaso eta Mikel bestaldean, Hau pasuek, lehenbiziko errondara, bizi, bai baina? bai erori barik. Animo, denbora! Lehenbizikoa, Jan, txiklea, globoain. bai, oso. Atea, jo... Ascensorea. Bai, Jetxi. Ataskatuta ascensoren. bai, bikain. Txupito Txupito kartu da. parrandan, biak Biak bilagun lagunak, txupito bikote kartze. bat. Bai. Oso ondo. Hirugarren hori, ez zaigu asko kosta, Nola egingo dugu? Bueno, larun batera hipotetikoa bezala, ez da? zerbait. Baukazu diturarik, Uf, nik ez, txupitak ez. tamalez dio, einate. Bai, nipe bai, bainat. Munduen ganera beste honi pentsatzen egon nahi, jente oso gutxi egongo da. Zuka dina txupito hartu denik, ba, Bai, seguro. pentsatzen Bai. hori zezat, oso bitxi izango gara munduen, lau edo bost. Eta gero odola ematera gainera. Segulako. Eta puntu epe bai. Bai. Oso ondo. Zuek Itxaso Mikel, hortarako iturarik, parrandarako... Guk egin zerbeza zaleek. Ni behintzat zerbeza tostada asko Bai, gustatzen zait. Boldan, Begira. asko. Bai, egi, ba, hori dizketan, Txupito gutxigo. Garai gaztetan txupito. Bai, gaztegotan, bai, gaztegotan Mikel, txupito. zema urte dituzu orain? Ni gazten abil baino, barrutik ez. Oita zortzi urtere egin da, motel. Sasoi horrekin hartu lekua, Beñat eta Garazi bestaldean. Eta... Bota proposamena, beldurri gabe, Bai? Animo, denbora.
Leioa. Ez, begiratu, Uztaia? Bueno. Abendua, urtarri jatzaia... bale. Abuztua? Ez da? Kalendarioa... Egutegia, Ondo. Maioakin kolpatu, Maioarekin? hiltzea kolpatu maioarekin. Hiltzea sartu bai, ondo? Txikia, ondarrezko gazteluak egiten. Ondarrezko gazteluak egiten. Bai, oso. Zer, etorri gara bereziki entrenatuta gaur, edo? Ja, ez dugu entrenatu, aste honetan ez gara honta. Pentsa? Eguna, aspaldi ez dugu entrenatu. Altari guzteko, posa, abri, Izango da? Onda, guazuek 60 puntu! Beñat Garazi, beste 3 bat osatuz gero txupito bat. Ez, broma, hartu lekua. Beñatetan ere bestaldean, hau telebista da, Hartu honi, kafe txupito bat. Kafea, Kafi, Besterik, arren. Kafi, Publikoa ere serio, Demora. Apa, Garazi. Plaza bat. Plaza bat, etxe bat, etxola bat. Kampin bat. Alkatea. Alkata izputzuate baten, udaletxea. Udaletxea, oso ondo. Burutikan jota. Pentsamenduak. Burmuina. Garezurra. Oso ondo. Kantari bat. Mikrofonolaria. Zuai teknikoari da mikrofonoa jartzen abeslariari. Bat da. Bata abeslaria. Eta bestea teknikoa. Mikrofonoa jartzen. Soinu teknikaria. Ondo. Kregia tartean, ez dakit, Beñatek esan du garezurra azaltzeko, hau, eta burutik jotaz. Hain itxura txarrik edezu mutila, baina... Biologoa bea da. Horia. Aurrekoen garezur batzuk ikusten? Horrela, demora pasa. Badauz... Larun bat arratsalde bat? Esan zut gazteizeron ginela arte den museuen. Eta dauz garezur batzuk holan, urretxuko etxe batetik ekarritxe, zan estatus erakusten zaben, sasoi baten. Bai, Eukitzean garezurrek. Oso bolitxek telarekin eta. Bai, Joen ikusten, Oso bolitxek 60 puntu! Hau kentute, suposatzen ondo garbi. Noski, ondo ustuta, zela usaia eta... Orain zuek erabili, aprobetxatu. Burmuina daukagula, garezurraren barruan. Eroglio zer, Beñat Nerea, agertu da. Ez dakigun hor da. Eroglio Karnovic. Egiten dituena. Eroglio Karnovic da, Miluzeko eroglifikoen ekoizlea. Esan etorriko dela. Berak sortze ditu. Ikusigu gizon jakintxu bat lehen kanpoa baina. Hori bera izango da, kaso. Adi gaur, hemetik ibiliko dalako, Beñat Nerea momentuz eroglifikoetara. Lehenengo hausia denpora. Erre beharko dituzu. Frida Horia. Kaloriak. Oso ondo. Mitu. Frida, Kalo eta Kalo behar dugu, abizena behar dugu, eta horiak nahi ditugu, Kalo horiak, kaloriak. Zute aurrekoan esan zuen erogliok, eroglifiko bakoitzeko 10 kaloria erretzen ote diren. Asmatuz gero. Bestela gehiago. Musu bakoitzeko 13. 13 dira? 13. Gero da, musu... Pasio zemonda gehiago. Vale. Beñatetan ere bigarren eroglifikoa denpora. Garai hauetan beharrezkoa da denon? Boni. Ez? Betea. Ez. Bonetoa da hori. Ez. Juka. Ez. Behien nor dau? Josuna. Izen artistikoa? Batasuna. Sune. Bai! Batasuna. Ondo! Betik hasiko gara, baina goitik jarraituta, Sune ikusten dugu, hori gaitzik ordezkatuta, Suna, batata bat zen. Bata, azken zilaba ez, bata, Suna. Oso ondo? Nerea, kaloria gehiago zuk erre dituzu alere. Saiatu da. Puntu bikote ondo! Ikaso Mikel, eroglifiko bakoitzeko 10 kaloria. Ia ba. Ia hogei, erreza ditugun. Lehenengoa denpora. Proba honetan eduki behar da. Fedea. Bai. Oso ondo. Mikel! Burdina, zaino kimikoa ferrum. Fe eta deabro erditik ebakita, azken parte astu dugu behar, lehenengoa bai. Fedea. Ondo. Erto? Federik bai, bigarrenerako?
Bai. Beste. Nauzia de hortan, Mikel Golaiteo, berriz, Aurrekon berai. Bigarren eroglifikoa denpora. Umeak irakurri du. Edurne... Bai. Txuri... Bai. Edurne zuri. Bai, oso ondo. Euskal aktore bat Edurne Azkarate eta Edurne zuria behar dugu. Hori da nahi duguna, Edurne zuri. Oso ondo. Ondo, Mikel itxasori gainera denbora utziz, ezta? Hortxe zugan bezala, Ondo. Ni txuri bai. Beñat eta Garazi, eroglifikotan estrenatzeko momentua. Ondo? Bai, Ondo. A ver, zelan. Ia zelan, lehenengoa denpora. Gaizki atera zait. Nor da? Kenketa. Bai, oso ondo. Nor da. Barbi Taken eta Take Kubo, futbolaria, baina alderantziz silabak, kenketa, takeketa. Kenketa, oso ondo. Matematikari modura, batuketak, kenketak. Seguntze kenketa komplikatu ditez zait. Bai, Zenbaki gutxi daude karreran. Hemen markagailuan batuketak, aldela. Bai, bizitzan be bai, ez da? Batzutan... Batzen zaituenari ongietorri emon. Batzen dituen emozioak. Kentzen digunari. Ja, ondo. Bia, filosofia hori da. Da, psikologia bai. Ondo. Bigarren eroglifikoa denpora. Oraintxe entzungo dugu. Ia, zer da? Deirra. Bai? Deiadarra. Bai. Odeia ikusten dugu openduta deia, raiainko ikusten dugu, eta eroglifikoetan berdin hori da irakurtzen dugu, deia da ra. Oso ondo. 50 gehi 50. Eun. Oso ondo, 1 puntu. Ona dira, Bigarren urtea, ja, matematika ikatzen duzi. Eta eroglifikoak eman dio paso. Migruztoko eskuaren, deia da ra. Epa! Aurrera! Miluzeko eskua! Zenba denbora alako... Izena? Izena? Apa, Lizar, zorion da! Alako deiagarrik entzuna da zenba denbora. Honek merezi ditu 3 komodin. Bai. Guretzako. Azuentzat? Bueno, saiatu alegin du. Beñat eta nerea, lehenbiziko eskua. Ez nago lo. Hau da nire aurpegia. Zeman eurtzen dute Estadio Olimpikoetako atletismo pistek. Lareun. Eh? Ai, barkatu, lareun. Bai. Ondo. R, eta bokala? A. Entzun? Ondo. Bazen bat aldiz, entzun dugu. Glu hitza. 36. Glu kantuan. Ondo. Bikain. Bizek. Bueno. Eso ez dakigu. Lasai. Gora Iparragirre, esango txut. Noski. Superfana nahi Iparragirrena. Zein gotzagu? Hala. Gozatu. Bai? Nor bilakatu digu Sirena, adimentxuk, Mikel Urdangarin, Joseba Tapia, Gorka Orbizu edo Ruper Ordorika. Zago bat arginik, Nik bai. Bai? Eski, Gorka Orbizu ez? Mikel Urdangarin. Ruper Ordorika? Bai. Begiak deskantza. Zaifa, Beta aurreko barik. Da posible, Bokala, zuek? Bai. I. Eta ze, askatu? Bai. Bai, ez? Hale egin du? Ez nago lo. Begiak deskantzatzen bakarrik ari naiz. Oso ondo, esna eta erne bikote. Zuentza, lehenbiziko komo baina. Azkar asko. Itxaso eta Mikel, ondo falduta etorri dira hauek. Bigarren eskua zuentzat. Txikitan gertatzen zitzaidan. Ze partikula subatomikok du karga negatiboa? Protoia, neutroia, positroia, elektroia. Elektroia? Bokala? A. Entzun kantua? Ies betea, hiek ibalitz, nunbait balego, bakea, nien intzake etxeren zen
da jatorrizko pieza zilegi balitz abestiaren egilea? Gorka Kenner, Mikel Laboa, Lourdes Iriondo, Benito Lertxundi? Mikel Laboa. Bikain. Bokala? Itxaso Mikel, aurrera. Ze zugek ez du pozoirik? Anakondak, errege kobrak, mamba beltzak, kriskitin zugeak. Anakondak? Beharrik ere ez. Behar, kriskitin beti dut ikusi. Alanta, Mikel Laboa eta anakonda, ero? Zuge kontuak. Bufanda der, bat? Bai, ez da. Bokala, bikote? I. Eta aurrera? Bai ez. Bai? Bai, ez dakigu askatzeko hasike. Entzun! Ona. Amerikako Estatu Batuetako 6 hiritan sortu zen Blondie taldea. Chicago, Boise, Seattle, New York. Chicago. Errotea. New York. Ondo. Bikain. Bokala zuek? O. Ze hona debi jarri aukera, eskatzeko? Etxeko lanak aztuta, aurpegia gorrituta. Lapur dabiltzanak. Bai, ez da? Bai, bai! Behinat eta garazi alegin duzuek zuena ere lortzen? Bigarren alitzatek eta, hirugarren eskua, itxasorekin gertatzen zait. Zein da Afrikako mendirik altuena? Aconcagua, Kilimanjaro, Makalu edo Fuji? Kilimanjaro. Zerto. Ondo. Bokala? A. Esnebeltza taldearen ze kantro emertsioa egin du adimentxuk? Emaidazu berriro, ongetorria, zutzarra birrepoz, guztien iturra. Ni re! Ni re! Gozora jotatik eskuekin gogoak, paso doble. Gogoak. Louis Armstrong, zan? Iraultzaren errepertorioan badago hau? Justo hau ez. Bueno. Beste batzuk. Osondo. Bokala. Animo. E. Eta aurrera. Ze izen zeukan Titanic itxasontziaren tximinietako koloreak? White Star Buff, Black Star Buff, Blue Star Buff edo Red Star Buff? Red Star Buff. Black Star Buff? White Star Buff? Ui? Ba bai. Bokala? I? Bueno. I. Nahiko lan? Askatzen bai, ez da? Egunez... No seke, gau ez? Beldurgarri, baina. Egunez miragarri, gauean beldurgarri? Ba, alegin du gara. Behinat eta garazi. Entzun? Nola du izena Matthew Wilderren kantu honek? Ladder of Lovers, Break My Stride. Break My Stride. Zuzenean. Hau bai jotzen duzu? Hau. Baina, ze jotzen duzu ez? Ingeles ez dugu jotzen. Ondo. Bokala? Ba... O. Zaterako. Itxasorekin gertatzen zait. Esan da? Horantxe aukera edo azken errandara. Salto bestela, bikote? Aurrera? Aurrera. Ze herritan dago Argaziko gaztelua? Zangotzan, Agoitzen, Eguesen edo Herriberrin? Herriberrin. Ederra. Bikain. Bokala? Ba, U bakarri gatzeu. Oso ondo. Azken aukera hauxe? Egunez jolastoki, gauean beldurgarri. Bigarren komoina zuentzat?
Epa! Ondo! Oso, no, bikote. Eta, onela ditu kontuak zein da zuzenaren aurretik 350 puntu, Beñat Nerea, Itxaso Mikel 440 eta komodina, 490 bi komodin Beñat eta Garazi. Beñat Nerea, salto komodin barik. Animo, hausart. Lehenengo errondan, hau pasuek, zebo kasita, berriako estilo liburuaren arabera, erortzea adierazten dute. Plaust, blast, patapun, plast, katapuntxispun, patapau, pumpa, pumba, pot, plost, zumburrun. Punba. Pumba. Zuzen. Plost. No? Plaust. Nik plaust erabiliko nuke, oitu. Plaust. Patapun. Hau ere hona, Itxaso Mikel. Katapuntxispun. Hau berriako titular batean ez dut ikusiko. Inigo Astizek ez du idatziko katapuntxispun. Beñat Garazi. Plast perekin. Oso ondo, Beñat. Punpa. Pekin. Zerrik asko? Horain mundu guztia ja kontxeran behak esaten. Beñat Garazi. Komodina. Patapau. Azkena? Pot. Blast. Nola errizatu. Erori gabe. Bikain! Eunda berrogeita puntu! Blast! Markailura erori dira. Bigarren errondan adi guztiok, Iruñeko auzoak dira. Itxaso Mikel, zebuk hasiko zarete. Arrotxapea, Beraun, Txantrea, Iturrama, Donibane, Bustintxuri, Mendebaldea, Sarriguren, Aratzuri, Sanduztelai, Mendillorri. Arrotxapea. I was born... Mendillorri. Kialdeko auzoa. Txantrea. Hace kasta, Sarriguren. Eguesi bar udalerriko tokirik populatuena dago. Beñat Garazi. Iturrama. Zitadelaren egualdera, bai. Donibane. Bai, bai. Beraun. Zerrenterian bada auzo bat, izen horrekin Irunen ere bai. Iruñan ez. Beñat Nerea. Aratzu. Usan duzela. Ez. Bai. Zein? Mendebaldea bet. Mendebaldea. Bai. 60 puntu daude. Planto. Plankton, berriz ere. Ondo, 60 puntu zuena dira. Eta Aratzuri zegoen leguzkanpo. Hirugarren erronda, adi danok. Beñat Garazi, zeuek hasiko zarete. Ikusentzunezkoetako planoak dira. Nadir, holandarra, orokorra, amerikarra, pragmatikoa, tripodea, zenitala, kontrapikatua, subjektiboa, irlandarra, panoramikoa. Kontrapikatua. Beti gorako, alegia. Amerikarra. Barkatu. Barkatu. Belaunetik gora bai. Zeuek dauka zuen orain? Panoramikoa. Ondo. Orokorra. Nadir. Beti gorako plano, perpendikularra dago. Zenitala. Goiti berako plano, perpendikularra. Beñat Garazi. Subjetiboa. Ondo. Azken erantzun zuzena dago. Holandarra. Hau, bikote! Beste una berroita puntu zuentzat. Eta markagailuak onela geratu dira, 710 Donostian, Anoeta
Lastima, bikote, Beñat eta Garazi. 10 puntutxu. Gaur iritsi, bi komodin ere irabazi ditugu, gero, hasi berrien kontuak. Horrela bili izan Gaizki bili deu, bai. Baina ze ondo aritu zareten zuek. Eta ondo aritaz gain, gustora? Bai, oso gustora. Zena ibilbide oso laburra noski, baina gozatu dugu. Hori da. Ze pena, 10 punture geratu zaretela, zele jakide honak. Beñat Garazi, oso gustora on gara zuekin. Eskerrik asko. Aurrerantzean, bertso saiotan edo erromerietan, bate ingo dugu, Zalantzari gabe. Mila esker bizita batik! Apo, ikote! Hauxe da, atzetik aurrerako bidea egitea, Beñatetan Nerea. Kristal librada, Bai. Ondo. Komodini bat ere ez, eta bi taula osatu, planto bestean, zora garri. Itxasota, Mikel, larrixeago baina aurrera zuek ere? Bai, pena, sarri gurenekin uste nun konbentzituta nion auzoa zala. Ni Iruinen bizi nintzen lehen urten. Hanka sartu dugu, konbentzimendu osoz, hori ere ondo dago. Gaina esaten nion, lasai zetenak izkit. Porque auzok ikasi nituen ikasle neuzkan Iruñeko, eta beti esate ziaten, gaztelera zan da, gaina jartze ziaten, mendillori, mendillonki, no seke olako gauza. Truko pila bat ikasten. Horrekin beste taula bat osagen. Adibiderik, baduzu, itxaso, beste adibiderik. Ez mendillonki, menditxoni. Bueno, oso, mendillorri jaso du horre burra bat ez ere. Besarka bat, mendillorri da noski. Baina oso gatorrak lehen gorteko ikasle baita, eta esate ziaten ikasi, tienes que aprender ikasi batzutan. Bai, eta ikasi nituen, eta uste sarri guren bazala. Orain, ikasitako gainontzeko guztia jarriko ditugu praktikan, sokatira datorreta, zuek erantzuten lehenak. Hartu leku bat agozen, sokatira. Demora, Lapurdiko zein hiritako futbol taldea da Genets. Angelu. Bai. Eta zein kiroletan nabarmendu zen Kenji Uematsu Portugaletetarra. Golfa. Judoan, ze bi kolore dira nagusi Vatikanoko banderan. Horia eta txuria. Oso ondo. Eta zein itxasotan dago Gotland uhartea. Itxaso gorrian. Baltikoan dago, ze edari alkoholduni esaten zaio Bilboko ura. Txapaina. Oso ondo. Eta ze koloretako arropa eramateagatik dira ezagunak tuaregak. Gorria. Urdina. Zein da uraren formula kimikoaren lehen izkia? H. Oso ondo. Ze herrialdetan dago 33 departamendua. Frantzin. Uruguain dago. Eta zein mendikatetan berriz, Zerbino mendia. Zean, Pirineotan. Dolomitat, Alpetan. Gaur egungo zein herrialde deitzen zen lehen Holandar Guiana. Guyana berria. Surinam. Eta ze ozeanotan daude Fiji uharteak? Pazifikoan. Oso ondo. Zein herrialdetako lehen ministro izan zen Justin Trudeau? Kanada. Kanada. Zein euskal lurraldetan dago Ozibarre eskualdea? Bizkaian. Nafarroa berean dago. Zein urtetan lehiatu zuten euskal bizikletaren azkeneko ekitaldia? 2004. 2008an! Gaur ezin zelkatu, finalerako. Programan bai. Aurre egin konforme gaur, ezta? Bizkanak, bai. Posik, zeuek? Bai, ondo. Guzuek inaso gustara be bai, urrengo biluzen Ondo arte. Animo. Finalean dira ba. Akaso asko espero gabe? Espero gabe. Bidean plast erorikote ginen eta ez, aurrera. Zorionak, Zerri asko. Beste diru pixka bat, iritsiko da, seguru. Espero dezagun. Bai, 50 euro bentzat, bai, ez da. Zenbat? 50 euro bentzat. Eta zakua? Hombre! Gaur, miluzen jokoan, 12.500 euro! Zer ondo izu? Foniatraren klaseak nabaritzen dira. 12.500 euro! Zakua eroriko baliz, egingo luke katapun txispun. Bai, zataplas, burru. Katapun txispun ez. Berriako estilo liburuan ez, baina miluzekoan bai. Ez, bez. Bai. Plaust. Plaust, damoan ez ondo. Aita Larramendiko lagunak, do. Oso ondo. Etxekuei, zer zango txagu? Plaustez, Klin, klin, klin. Hori bai. Hau batzuek, gurekin bat egiteko momentua, aplikazio batara, egongo da, etxetik gu ikusten miluzezaleak, egongo die musikazalien dienak. Bai. Zu bazara. Bai, zure bai. Antxon asko, bai, gu bai. Zuzenekoak ikusi eta... Bai, kontzertu zale zuek be, bainatetan erea? Bai.
Bai. Ondo gogoan duzuen bat? Benetan gozatu zein kontzerturen bat. Samantha Hudsonen ahiazkoa. Bai, Bai. Oso ondo. Bilboa jumiña batera eta... Bai, azte zila. Oso ondo gitarrak eta bajuak eta oso onak. Oso finak. Justo hori, oso finak. Biolinak, Bainatetan Nerea, eta gogoan duzen non ikusi zenuten? Bai, Ziberraretoa. Ziberren zan, ez da? Oso ondo. Santa zen. Areto batera joango garalko gaurko finalean. Bainat, Nerea, sorte honon, hain zuzen be, jakin nahi duguna da, Donostiako belodromoan jo dute denpora. Pink Floyd, bai edo ez? Bai. Iguala noetan zan. The Clash? Ez. Backstreet Boys? Ez, ikustu. Lou Reed? Izaleke. Maria Carey? No, Ez. Negu Gorriak? Bai. Bruce Springsteen? Anoetan izaten da. Roxy Music? Ez dakien orduan. YouTube? Anoetan egiten du normalean. Pues orduan. David Bowie? Egon da, baina... Iguala noetan. Texas? Ez dakien zentzun. Ez dakien zentzun. Egia estatu egingo dugu? Una boleo. Guantakat? A ver. Pasatzen ditugu Donostien egon dian. Oida. Vale. Bruce Springsteen. The Clash. Zergatik anez. Ya está. Ja, bai está. Bat asmatu dugu. Bueno. Zein kentzen du. Bruce Springsteen, eske nahi sonatzitu egin zantzela bestia. Bai, anoetan ez askotan etorri da. Bai, pues orduan. Baina anoetan la beti. Seguro? Seguro que baietz. Igual. Pink Floyd bai egon da, nire ditzen dago, zen horrengo garatu nahez. Baina igual anoetan, joe. Vale. Eta The Clash ere ez? Jartugu Texas. Venga, da Texas bai. Hala, bai ez da. Joe, ja gazatu dugu. Zeiakatz. David Bowie egon da Donosti. 30 segundo lanerako, lasai hartu, ondo ikusi. Bale, bastia. Ez que Lurrit nor da? Jode, teka goko de Wild Side. Ez jarriko du. Joder, ya da kardio bat. Oain asko da, bueno, jarriko du baiet. De Clash esan dugu baiet. Bai, pues venga, vale. Usted, bai, eta Roxy Music baiet, o aldatu du, venga, bai. Joder. Ez que ez dakiz egiten nahi izan ere. Eta... Bueno, lau zen dugu, total. Eta igual Negu Gorriak ez? Negu Gorriak nik uste baiet. Uste dugu. Bai. Tal euskaldun asko gondia belodromoan. Bai. Faro. Denpora, bainatu Nerea, urrezko galdera. Zerrendan agertzen den izenarekin, batzuk beste talde batzuetan ere jo dutelako, izen hauekin, galdera. Estudioko disko gehien grabatu dituzten musikariak dira. Bruce Springsteenek 500.000. Pink Floyd, igual. Pink Floyd, du disko asko, ez? Ez dakit. David Bowie. O YouTube. Zer moduz? Gaizki. Baina estrategia badakagut ez dugu inoiz jarraitzen, baina inoiz. Zein da? Dan alde batea eta gero... Ziur dakizigunak baiezuan jarri, baina gero jazten gara... Ze estrategia txarra. Oso. Bai. Ikuslearen zat, aurkezlea nahi zen aldetik esan behar dudana, gure publikoari zer diogu ikuskizuna. Gero gertatu da, zigula inoiz ezer seguru, orduan ja ez dugu ezer jartzen baiezkoan, orduan hasten geha gora eta bera. €50 behintzat. Bruce Springsteen? Zer? Hortik hasiko gara. Ez que Donostian askotan egon da. Donostian askotan egon da. Baina iguala noetan. Pintxuei buruz berbetan egon gara lehen. Aldezarreko pintxuek jandakoa da. Eta zuberako gaztatarta, famatzen zuen honek asko. Nik Bruce Springsteen ikusiet anoetan, baina lagun baten balkoitik. Belodromoan ez dakit. Hori bai dala lagun honak eukitxien, Nerea? Kontaktuak. Ez eskoremoan Bruce Springsteen zuzena da? Oso ondo. Belodromoan ez du joez. Anoetan bai, noski. Mariah Carey? Ez eskoremoan? Ez da torri. Hau, inoiz. Urteko gabonetan argiak pizteko eta gombiatuko dute akaso? All I want for... Ez gombiatu. The Clash, bai eskorak arri dugu, bai? 1981 maiatzaren 2an. Aurreskuarekin eta London Callingekin zabaldu mentzuten kontzertua. Buaa! Iconic. Buaa! Aderroso sasoi latza izan da bizitzeko bai kontzertuetarako zeo. Oso gona baita ere. Negu Gorriak,
Belodromoan, bai. Historikoa, ez da? 2 gau eman baitzituen Belodromoan 2001eko inauterietan 30.000 lagun batuz. Galindo, gatito lindo. YouTube. Bai? Irutan jo dute Donostian, eta haietako batean Belodromoan, 82an. Gero bai anoetan? David Bowie. Bai? Bai, 97an. Aritu zen. Hau ere. Guau! Lou Reed. Bai? Taking a walk on the wild side, bainatek ondo esan duen moduan. Hau, 84an, aritu zen. Roxy Music. More than words, it's na-na-na-na. Brian Ferry. Belodromoan bai? 82ko aste nagusiaren bukaera batean izan zen Belodromoan. Baina ez dakizuz nortzuk dien Texas taldekoek? Nik ere ez, abestiren bai? Platonetotik kanpora, joan beharko zarete. I don't wanna love her, I just need a friend. Charlene Spiteri? Ideia ikez. Vale. Estiragon? Belodromoan? Oso ondo. Donostian bai izan dira, baina Belodromoan ez. Ze bikote, Ez que, beti iristen apunto ontara eta ez dut sinisten. Ez dakit nola iristen, Backstreet Boys. Hori ez dago. Everybody. Hau bai ez da? Bai, everybody. Fiberren ikusi dituzue, baina Belodromoan? Ez eskoremuan? Hortxe biakatxak, Oso ondo. Backstreet Boys tarrak 89ko uztailean aritu baiziren Belodromoan, Pink Floyd berriz, Anoeta estadioan. Oso ondo. Estudioko disko gehien dituzten musikariak zeintzuk diren, jakin nahi izan dugu, 450 euro, 1000 euro irabazteko aukera. Badaude batzuk talde oso ezagunetan ibili direnak aurretik eta, bueno, Bruce Springsteen bere izenarekin, diskoak kaleratu eta kaleratu. Bai, jo, guztiak da mazki. Zuzena da? Egin apustu, zenbat? 12. Gutxio, 8. 21. Jue. Atartean zuzenekoak, eta bilduma. Ja, noski. Zalantza egin dugu? Bigarrenarekin? Biak oso famatuak, baina... Eta urte asko da mazkit, ez dakit. Izan daitezke. Trajektoriagatik, ez dakit. Zein zan zalantza? Ba, ez dakit. Ubi, David Bowie... Bai. Beritako mato Pink Floyd. 1000 euro, jokoan Beñat eta Nerea. Ubi, zuzena da? Hortxe zegoela! Bikote, urrezko galderarik ez, baina 450 euro gehiago bai. 2.450 denera. Oso ondo! 6 ordan biziri gaudeta. Apazadek! Segi musika jartzen zuen da, eta filuz, da bueno.